Zuri gertatu zitzaizuna, neuri ere pasatzen ari zait. Niri gertatu zitzaidana? Badakizu zein den kartzelako alderik txarrena? Familia, arreba eta gurasoak bisitan etortzen direla. Baina gero bisitak urrituz doaz, eta arrebak etortzeari uzten dio. Orduan ikusten duzu amak ez dizula begietara begiratzen, eta laster bera ere ez da gehiago etorriko. Azkenean, aitak esango dizu arrebak nerbioetako gaitza izan duela. Neba hiltzailea duela ezin jasanik, neba hiltzailea. Aitak malkoak ditu hori esatean, baina ez dago triste. Haserre dago. Eta ura ere ez duzu berriro ikusiko. Nik enuen Laura hil. Nik maite nuen. Eta ez dut inongo zenbakiri buruzko ezer idatzi. Gezurretan ari zara. Nik egin ez dutan krimen batengatik nago hemen preso, Esparro jauna. Baina behar bada zure arazoak are larriagoak dira. Gezute puta! Ez. Bai. Ez. Liburua idatzi izan banu, nik enukeen erabiliko Top Secrets bezalako ez izen baboa.